faltan botatzen zaituztegu. Noiztik ez dugu elkarrekin topa egin? Errezetatxo bat eskaintzeko asmotan etorri gara zuen etxetara, egun berezi hauetan batez ere proetxuzkoa izan dikena. Hala ere, oso ondo etorriko litzai guke, egun hauek pasatakoan ingrediente guzti hauek erabiltzea. Txukuntasuna! Entretenimendua. Alaitasuna! Amonaren pintxoa, saldata kroketa, sukalde baten bueltan zenbat errezeta, beti irudimenta kariñoz beteta, Ingenioa. Berotasuna. Esfortzua. Pare bat arrautz. Ilusioa. Konstantzia. Lasaitasuna. Antolaketa. Pazientzia. Bueno, hauek die guk erabiltzen ditugun ingredienteak. Eta zuek, nahi dezuen bezala suabe, lanak nahastu, eta etxean, talde hon bat osatu. Animo! Bat! Bi eta hiru, ja! Llegano, ya. Ja, ja,